Digitalizatu zaitez eta mundu mugikorra konkistatu. Kaixo, ongi etorri interneti eta haren erabilgarritasun ohikoenei buruz hitz egingo dugun bideo pilula honetara. Internet munduarekin konektatzen gaituen sare handi bat da eta sartzeko konexio bat beharko duzu. Hainbat modu daude eta hauek dira gailu mugikorretan ohikoenak. 1. Wi-Fi-rekin konektatu. Ireki doikuntzak. Klikatu Wi-Fin. Jardun ezazu eskuragarri dauden sareak bilatzen has zaitezen. Nor konektatu nahi duzun jakin beharko duzu. Saiatu beti segurua izan dadin, giltzarrapo bat dutenak dira. Pasahitz bat eskatuko dizu. Idatzi eta onartzeko botoia sakatu beharko duzu. 2. Beste aukera da, datu mugikorren bidez konektatzea. Hau da, gure telefono konpainiak eskaintzen duena. Joan ezarpenetara, hautatu datos mobiles, edo red mobil, eta aktibatu zure operadorearen sarea erabiltzeko aukera. Azkarrako sar zaitezke, zure mugikorreko jakinarazpenen menua irekiz, goialdetik beherantz sakatuz eta arrastatuz, eta azaldu ditugun bi aukeretako bakoitza aukeratuz. Konektatzeko modu horiaz gain, datu horiek beste gailu batekin ere parteka ditzakezu. Funtzio horri, tethering edo internet partekatzea esaten zaio. Oso erabilgarria da, internetez gozatzeko daturik ez duen eta wifirik ez duen gailu batean. Zure mugikorretik tablet batera tethering egiten duzunean, adibidez, egiten ari zarena, zure mugikorra, aldi baterako, zure konexioa partekatzeko erruter bihurtzea da. Nola egiten da? Joan doikuntza katalera eta aukeratu Wi-Fi eremu eramangarria edo konpartir internet. Eta jardun sarbide puntu pertsonalaren aukeran. Izen bat eta pasahitz pertsonalizatu bat sor ditzakezu. Bestela, ausazko bat aterako da. Datu hauek beharko dituzu, beste gailuarekin konektatzeko. Hemendik, Wi-Fi konexioa aktibatu behar duzu, sare berri hau bilatu, pasahitza sartu eta konektatu sakatu. Normalean, segurtasunagatik, jardurarik ez badago, datuen konexioa itzaliko da. Gogoan izan, zure gailuaren edo sistema eragilearen arabera, aukera horiei guztiei, beste izen bat eman dakiekela. Funtsezko ikastaroan izena emanez ikasten jarrai dezazun gonbidatzen zaitugu. Eskerrik asko, zure arretagatik. Red.esek bultzatutako Generación D ekimenaren barruko jarduera. 11 fundazioak laguntzen du. Europar Batasunak finantzatua. Next Generation. Berreskuratze plana. Espainiako gobernua.